Nafarroa luze zabalean, badira jende zuzten ari diren herri eta haranak, baina badira baita ere, leku horietan bizitza sustatzen eta sostengatzen ari diren pertsona eta proiektu berritzaileak eta eraldatzaileak. Gaur Elizondora etorri gara eta hemen Malmo grafikagintza estudioa ezagutu dugu. Perotxekin eta Peiorekin egon gara eta kontatu digute nola egiten duten bere lana. Aupa, Kaixo, egunon. zer moduz? Ongitazu. Ze leku polita, hau, ez? Bai, konten gaude. Perotx, kontatu pixka bat non gauden eta zer egiten dugun hemen. Pues hau da gure estudio, Maria eta Neria, Malmo ilustrazio eta diseinua eta Elizondo gaude, Bazanen. Elizondoko kale... Bai, eta da, lehenagoko kale nagusi erten aldena, orain goitikoa igual da handiago, baina betiko Jaime Urrutia kalean bai. Eta zer egiten duzu hemen, estudio bat, Elizondon, nola... Nik ikasi nuen hori Bartzelonan, orain dela ja urte dexente, eta erabaki nuen nahi nuena zen nire herrien montatu estudio bat, openpin saiatu. Izan nuen bertze proiektu bet, eta hau da bigarrena, ja Mariakin. Eta hoixen, da azkenean bere azpi titulua edo horpatzen duena, ilustrazioa eta diseinu orokorren hoi. Haunitzetan gauza arrunta normalak eta tarteka saiatzen gara pixket gauz batzuk artistikoagoak edo egiten, edo proiektu personalak edo la. Baina orokorrean grafismokin lotutako gauz guztiek. Muraletik pakatxinera, diskan azalak edo arte guztie, pixketen eta bai. Eta gero tokatzen gure bai bertako enpresa eta denda txikikin lan egitea, egiarteko superreskertuek, eta hemen borrokan. Eta nola, zenbat urte daramazu hemen? Lokal berrien, justo ginen ondoko lokalean, 2012an erabaki ginen pauso ematea, ginen olako bajera anonimo batien, hor pixket txukundue, eta 2012an erabaki ginen pauso ematea, eta hartzea lokal bat alkilerran, eta aurrekoa zen nire aman, eta zen familiana, eta hola pixketola modu amater, baina bai modu xumeago batean, eta eramen egin nuena, modu xumean ere bai, eta leku polit bet, baina igual ja bertze tendan kontzeptu horrekin, komertzioan kontzeptu horrekin, eta jendea pixket izatea errexago, jende hurbiltzeko, eta arpatzeko lego, gainera erran dugune, Elizondoko zentroan dago, eta hoi 2016an, justo ondoko lokalean bazen belarden da bat, txizena, pena alde batetik, eta pena da landa eremuan negozioak eta bestia, baina aprobetxatu ginen, utzi ginen urte bat adolako zerbait gehitu zen lokal hautxe, eta erabaki ginen pastea ondoko lokalera, justo jabe iguala, eta zen errexa, eta egin ginen transizioa uste du 2017, edo 2017. Eta 2017 horretan nolako harrera dauka Elizondoko herriak edo kale honek diseinu grafiko edo grafikagintza estudio bat irekitzea, ez? Eske batugu errango nuke bi aldeak, alde batetik bada jendea aspalditik zauntzen dakun eta ezin gara kexatuz, eta batugu harremanak eta ez dugu bakarrik iten lana bertako jendeakin. Eta orduan bada jendea zauntzen dakun, eta orduan betidanik jalotzen dute gure enpresa lehenagotik ere bai, inkluso batzutan gure pertsonekin ez bakarrik izenek balezakite mal modela, baina Perotxen, Marian ez dakitzer. Baina tarteka horikan flipatzen dugu jendeakin, arpatzen duela denda baztangoak, betikoak, batek uste dute, eta zer da hau. Eta gero badugu estanko bat ondon, ordan da grazioso, eta tarteka jendea sartzen da honat, begiretu gabe, sartzen dire, begiretu dute de estudio, eta ordan atertzen dire. Konturatzen ez dela estankoa. Ez que atentzioa ematen du, bai, badakigu. Elizondo ezagutzen duena eta hemendik kale honetatik pasatzen dena, nik uste dut beti
begirada bat ematen diola. Eta duzuen izenarekin ere, bai, galdetu behar dizut, nondik datorren izen hori? Bai, hori da historia bat nahiko simplea iarteko, Gure aurreko proiektua zen grafikan komite, grafikante olako kontzeptu batetik, baina ez sobera komplejo zaila, eta nola kitu zen, erabaki nuen behar nuela izen motz bat, eta momentu hortan, igual garaiangatik, nahi nuen pixket deslokalizatu, izatea bertako zerbait, ez? Eta hain nintzen behiretzen izenak, eta pentsatu nuen Minsk. Iruditzen superpolite, motza, sonoridadekin, eta gauzaia bazen estudio bat Bartzelonan izen horrekin. Eta orduan, lagun batek igorri zatan kanta bat, eta bere MySpaceen agertzen zen Malmo hitze, gero enteratu nintzen, ostia, da, hiri bet, eta nengoen nahikoen gantxatu Lisabo taldera, garai hortan. Eta Lisabo uste dela finlandesez, edo noruegoa, zelako zerbait. Orduan Lisabo dieresis horrekin ezakit zer, gustatzen zitzaidan, Malmo, enkajatzen zitzaidan, gainera naiz tagukin gauzat batzuk nahiko rokoko, orokorrean, nahiko kargatuek eta detaila unitzekin, gustatzen zait beti diseinu suediarra eta pixke rollo minimalista eta garbia. Eta lotu ziren hor gauza batzu, eta ez naiz komplikatu bat, Malmo egiten zait erresa, eta hola izan zen. Eta harremanik Malmorekin? Ongi, bai, jendeak eskef hemen azkean landaren munda hola. Zugite duzu lana, ez dakin oren semeakin, ez dakin oren lagunekin, ez dakin oren, azkean zuzara Malmo, baina ni naiz Juan Angel Perotxena eta Maria Gaztelupe, eta hoxen, azkenean gara pertsonak enpresan giberetik. Ordan utzietan Malmo kontzeptu ongi, gero bai erran bar da, izan dugu aukera Euskal Herri mailan zerbait gauza batzuk iteko, eta hortan bai igual gelditu de gehiago Malmo izena. Eta gaten naizela pintatzera porai, hola ditzen haute, Malmo, zuzenen. Bai, zenta jena honitzek ez daki ere ez garela bi. Zenta Maria egiten du komunikazioa, egin dugu ere bai sartzen dena barne diseinua eta olako gauzek, baina gero pintatzera eta kanpora atratzen naiz normalean ni. Orduan, da ere bai, horregatik gustatzen zait ere bai solastea garela bi gu eta proiektua, gure proiektua. Eta pixka bat, diseinu grafikoaren inguruan, ze estilo, hitzain duzu pixka bat, esan duzu gustatzen zaizuela nordikoa, baina batzutan egiten dituzuela gauza pixka bat, ze estilo, eta landa eremuarekin zerikusia duen estilo bat jorratzen baduzuen ala ez? Pues erran behar da, ni pensatzen nuela ez. Ni pensatzen nuen nitentuela gauzekola pixket, bakitzu. Globalistak edo zerbait orokorrak, tendentziak, ez dakizar, edo sartu zu referentziak emendik, handik, eta referentziak nik abiaz, badut aitatxi bet sortu zena Mexikon, jazut, hilde dago, baina sortu zen Mexikon, eta badut ere bai lotura Mexiko kulturakin, eta batut referentzia honitz, batzutan sobera, eta da pixet. Eta besatzen ez duela lotura landaremokin, baina jadara urte batzuk gaten izela pintatzera kanpora, tekstuetan beti azaltzen da hoi. Naizela ilustradorea landa eremon kokatzen dena. Zentan egi gabe, azken aldean pintatzen dut lore pile bat, animaliek, indu proiektu pile bat grabadoen talako gauzekin, lotuen bertako kulturakin. Orduan gauz bet, atradela modu arras naturalean eta gustatzen zaidana. Diseinu grafikoa landaremoan ja dela pixka bat ateratzen zarela estereotipo horretatik, ez? Igual bai, ez da izain kostiente, leheno, nik hasi nintzela hemen lanean, banekin bazela ekosistema grafiko bat erten aldela. Eta hemen erran behar da, betidanik izan dela imprenta txiki bet, eta egiten ziren lana lehenago bezala, letterpress edo pieza horiekin metalikoak, eta orduan, ikusten duzu publizitatea, hola nahiko modu pollit batean ine. Baina gero, beti bezala, torri ziren garai ilunagoak, eta orduan bai erran behar da, igual ez zagon referentzian bat diseinu munduen. Bai gero sortu dire bertze estudio batzuk zonaldean, baina ez nintzen kontziente, igual ze punturaino nahi gabe influenziatu dugule bertako grafikan. Bai, erran behar da nire adineko jenden artean, uste dut kasi ez dago lehin hor, eta izaten alda baten bat kasi duen arte derrak edo lotu gauzoiekin, izan nintzen bakarra. Eta orain eskerrak, torri bertze belaunaldi bete bertzeladi batzuk, ja hortan lotuek. Edo itentuztenak olako gauzek. Bai hasieran zen raro, baina lortu ginuen mantxo, eta izan dugu historia pile bat, garai baten egiten ginuen bai web berriak, eta hasieran ez ginuen bakarrik produktua saldu behar. Osea, zen gehiago espliketze zer zen web horri bet. Eta hortik in proiektua.
Baina bueno, bai izan da, sarraiot bai izan da berexi eta bi esplikatzea zeiten duzun, baina pentsatzen ginen baino naturalago. Osea, gainera ni ez naiz bat ere snob edo kultureta edo rollo hau pixket artea bertze, bakizu bertze, ni naiz nahiko normala, indut lana, osea, nire lana niretako da gainera sekundarioa, maite pile bat nire lana, baina benetazko lana importantean niretako dire bertze batzuk, ez nirea. Eta gustatzen pile bat, eta badu bere garrantzia, eta bisualki badu bere importantzia, gero lotzen delaik propaganda edo militantziakin bai ikusten diot bertze karga bat. Zuk uste duzu zure lana ikusteko modu hori edo landa eremuarekin daukan erlazioa dela edo, ez? Ze batzutan, joaten ari gara proiektu pila batetara eta jende askok esaten du hori, ez dela bere lana baizik eta landa eremuan egiten dutela lana landa eremuarentzako, ez? Edo nik ez dakit hola izango zen zuzenean, baina bai niri, ni arras herriko izan naiz, beti, gaten nintzelei Bartzelonara, beti nengoen puntu batean deseatzen bueltatzea. Gozatzen nuen egoten nintzelaekan, baina beti bueltatzen nintzen super gustora. Eta banuen argi, gaina nik egon nintzen Ireñan ikasten 14 urtetik 20 arte, eta gero ja nintzen Bartzelonara, eta ordan beti banuen gogoa bueltatzeko. Nik ez dakit landa eremuarengan edo egiten dudan lana edola, baina bai erritmoak edo gauza batzuk bai saiatu naizela kokatzen edo gure testuinguruan patu. Nahi dut, adibidez egon nintzen proiektu baratze kooperatiba batean eta hor guztien dituen lurran erritmoak. Eta dire bertze batzuk. Eta gauzak hartu behar duzu lasai. Gero bizitzak, pasten dire gauzek, eta landa eremuan edo bertze lekuetan, eta ere bai saiatzen zara lehentasuna ematen gauzei bertze modu batean. Ni maitu dut nire lana, sartzen dut ordu pile bat lanian, baina ere bai nahi dut patu dena bere neurrien. Esan duzu lehen, joaten zarela kanpora pintatzera, zer da hori, zer egiten duzu? Pues ni hasi nintzen lagun baten bidez pintatzen muralak, eta hola modu nahiko ere naturalean eta goxoan hasi nintzen pintatzen geroz eta handiagoak. Orain da egun ere bai, regulatu ala pixket eta da handi baina zein bertze. Eta, beti indut ilustrazioa paperan, pastu nintzen paretara, eta badire, tarteka atratzen dire proiektuak, kobratzen eta lan eta dena, eta tarteka badire festivala, bat zure baldintza ona, baina hartzen dut pixket, erten alda opor pagatu bezala, eta gino erran, duzu gastu batzuk pagatuek, eta gehien bat gaten zara bertze batzuen gana, iteraz, baina horrez daude baldintzak, zugiten duzu nahi duzune, zara libre, zure arte lana edo zure ilustrazioa hor paratzeko, eta arras berexie da, baina beti deitu dakute landa eremuatik. Azkena izan da beti herrietatik, egon gara Uarten, egon gara Alesbesen, egon gara Kaskanten, gero Anizen dela herri supertiki bet hemen, izan zen lana, baina kasi bertzea bezala zen, izan nintzen, errango nuke uneko unera libre, izan zen proiektu zoragarri, ite Anizen olako herri txiki baten bat dolak, uste 70, 80 biztanle, 3 mural. Eta gainera sentu nintzen super libre. Orduan, bai, beti mandirolako gauzek, eta gero, da espazio bat ere bai egoteko bertze jendekik, koinzitzeko, miresten duzun pintore, grafitero, zenta pixke denetaik, muralistak, ilustradorekin. Agian ikusiko dugu pixka bat lan hori, ez? Hitz egin dugu pila bat, eta hau da supergrafikoa, eta ez dugu ezer ikusi, hasi que nahi bat duzu. Hementxe gaude leku oso mitikoan, ez? Ez igual sobera. Eta gaudere bai Peiorekin, ezta? Bai, egunon. Zer egiten duzu hemen? Oraintxe bertan ikaslea naiz, diseinu grafikoana, eta oraintxe bertan Malmon parte naiz 3 hilabeteko praktiketan nagoelako. Eta gero, nire kabuz ere egin izan ditut proiektutxo batzu Pikulari izenpean, Instagramen edo saretan. Eta baita hemen gaude, sortu ginolako baztanen kolektibo txiki bat edo pixkat
sormena edo grafikoki... Bai, azkenean, bueno, pues, erten alda nire belaunaldian igual ez dagoela inbertze jendea sormenekin lotu edo bai, baina modu individualean, eta beti izan da jendea marrazuena, beti ditu duzu, baina igual ez direnak profesionalizatu, ez dela behar gozatzeko, baina bai igual hola pixket modu soltuan, eta behar ginuen, igual behartzela zerbait elkartu, ez sobera, pues modu goxuan eta gobiatu gabe, eta hola, baina bai, pues, egateko ferietara, edo pues, egonaldi bet, igual etxe rural batean rollo asteburu bet, pixke den artean pues, elkarteko zauteko bertze batzukin. Gonbidatzeko kanpoko jendia, eta pixke... Edo hitzaldi batzuk, edo lo que sea, eta beti elkarlanean erresago arduan. Bueno, gaude oraingoz 4 pertsona, segurazki 5. bat sartuko da, eta hoi konten egon gara pare bat ferietan, mendik ez dakit, 2 astetara edo holako zerbait gaten gara bertze feria batera Doneztebera, eta bueno, pues, tarteka elkartzen gara, da hitzaki bete gero eiteko gure gauz propioak eta saltzeko, eta pues, pikulari batuen azkenan, bueno, peio batuen marrazki guzti horiek edo gauz libreak, pues, pixket plazaratzeko, eta bai. Eta hemen atzean, zer, daukagu leku... Ostatu bat diferente, kulturakin lotue, hor egiten dire pues, kontzertuek, hitzaldiek, liburu aurkezpenak, poemak, emanaldiek eta olako gauz pile bat, ekitaldi pile bat, super diferenteak. Eta guretako, bueno, biek maitu dugu pile bat musika, gu badu gainera suerte, egiten dioguleko kartela, bueno, jabeak laguna dire, eta orden egiten dugu pues, programazioa eta hola. Eta tarteka, suertatzen dela badera denbora, edo badugu konexio berezi bet igual taldearekin, edo lako goza, bonitzen dira bai lotu dago denborakin, pues, egiten dugu kartel bereziek. Eta, bueno, hemendik... Azenean bilgune leku betere bai, pixketez, musika edo jende sortzailea, edo azkenean, ez dakit, kuriosiadia baden jendean dako da xoko arras pollite. Bai, eta gero badu pixket arima, zerten alda batzutan, leku haunitz gaten gara puntu neutro hortara, eta hemen sartzen zare momentuen jakestu duzu Euskal Herri garai luze batean indiren kontzertu haunitzen posterrak, kartelak eta olako gauz. Eta ekarri gaituzuek ametxo bat hartzera edo, joango gara, esatiko gara. Gogoa ditut, txokoto ikusteko. Jake hoi torri garen hona, eta justo orain baina bueltatu dira porretatik, aprobetxatu behar dugu. Eta, bueno, ikusten zaitute hemen kuadernoa eskuan, zergatik azaldu pixka bat, zein den zuen prozesua eta nola egiten duzuen lan. Bai, pues, bueno, erran behar da, nire eskola, bueno, guazi ginelaik ordenadora eta erabiltzen ziren pintetzeko, baina, bueno, iten zen zerbait, ez hainbertze. Gainera guri 3. kursu arte behartzen zakuten itera dena eskuz. Eta nire hartu dut ohitura eta gainera eski irutzen zait hobe, efizienteago energetikoki eta gainera irutzeit askoz politago hartzea eta beti lehenbiziko zirriborroa, nahiz eta orain 2. zirriborro bat modu digitalean, lehenbiziko zirriborroa beti eta ideia eta kontzeptua beti garatu eta landu kuadernotan. Hola bat dut pile bat kuaderno eta gustatzen zaiten eta uste dut peiok hartu duela. Ez dakit ohitura berri bere eskolatik edo gustoko dituen referentzia. Ni betitik marraztu izan dut, bai, gero sartu naiz diseinu munduen, pues, ez dakit ere interesatu datelako, baina beti akostumbratu izan naiz marraztera eta hola, eta ere gustatzen zait pixket imperfekzio puntu hori ez izatea dena super digitala dola, eta horren beti hasten naiz hemendik, gero bai ordenadorian lan egiten dut, baina... Eta muralen afera da pixket ere bai, bueltatzea hortara, ez? Zikintzera, imperfekziona da, iten dut alde zirriborroa, gero pasten naiz digitalera iteko frogak, eta gehien bat harinago delako eta kolore aldaketak eta baina gero direlaik muralak adiez dago zadagatz eta bueltatzen zara berriz zerbait analogiko izatera. Eta zerbait imperfektoa, zerbait efimero, aldatu behar denaz, eta batzutan paretak bat uzten beraien ez eta zunek, eta eraien bapaten agartzen da goroldi bat, ez dutzunen espero, eta bai, irutzea eta arras interesgarri. Baina normalean orokorrean izaten da, pasten da prozesu digitalera, eta imprimatzen bada, zentarain, gaude garai baten igual kartel batzuk gelditzen dire espazio digital hortan, baina izaten badugu suerte, edo bihurtzen bada liburuet, edo liburuxka bat, edo esku horri bet, edo hola, bai, bueltatzen dire berriz analogiko eta realak izatera.
Eta hemen, analogikoan, barkatu Hemen azkenan virtualean, lortu dugune zer da, aurkitu dezakegu? azkenan garatzen dugu ilustrazio eta diseinua. Eta ilustrazioan parte dela gehien gustatzen zaidan, diseinua gustatzen zait pile bat, baina errango nuke izan behar da pixki gehiago, errango nuke zela marraztea. Eta kasu hontan, tableta honekin lortu ginuen izan zen, oinikan mantentzea analogikon tekstura, izan eta maten dako aukera, jolasteko teksturekin, baina mundu digitalen, eta honitzen eskaneatzea, ez duzu eskaneatu beharri, ja bat ortzen da fondo gardena, eta batu bere bentajak. Eta, badut aukera, orain nahi gara lagun baten dako azala bat iten, diskazala bat, nuen argazki eta Traia Mexikon referentzia giz, eta gero nahi dituen elemento batzuk sartu, maten aukera jolasteko maila, kapa diferentekin. Edo orain, justo orain atraden indiogu kartela Zuaitz Gurrutxagai, bere bakarrizketa berriarena, eta nahi zituen olako tekstura batzuk, eta olako, orduan gangara jolasten, eta bat bai maten dako aukera, iteko zerbait zikinen naizta digitala izan. Eta gero bai azken retoke eta azken gauzek iten dugu hoi. Baina bai, eta gainera, nahi baduzu erotu, baduzu aukera iteko tekstura gehiagokin, pinturan efektuakin, edo, izan dugu suerte tarteka iteko lantxo batzuk talde diferentekin, eta adibidez orain dela urte batzuk ginuen La Maravillosa Orkestra Alkonendako pare bat kamiseta, eta horretako izan zen Oparibet. Oparibet gehien bat, beraiek ere bai kokatu edo delako Burgosen, eta intuzte kontzertu honitz herrietan, eta autolako lotura bat, hoi da. Eta bere egin ginuen bi kamiseta, bat justo da argazkibet nerita txikin, ez akusten zen eta garbi, baina 1932 patzen du. Eta, izan nuen aukera zoaztu duten pixket belaunaldi diferenteak, eta, niretako da argazkibet arras beresie, eta izate aukera bihurtzeko olako zerbait, izatea kamiseta bat, izan zen arras egite. Eta gero bertzea bere bai, hoi, gero hemen gaten zen tekstu eta hola, justo dire gainera nire bikotean begiek, zenta gustatzen zait haunitzetan sartzea pertsona hurbilak izatea, eta uzten dut hola lagunek eta jende hurbile irudietan. Baina hori izan zen Oparibet, eta baduzu urrutzen zara pixka merkantilismokin, eta gaten zara gehiago urrutzen zara gehiago sormenara edo artera ez dakit olako zerbait. Eta Peiori ze gustatzen zaio gehiago, papera edo... Bietaik, igual ideak paperian, eta gero ja rematea, toke finalak ja ordenadorean. Nik tableta falta zait egirran, beti izolasten dugu tableta dela herramienta errazona, baina niri falta zait. Sortu nahi Instagrameko kontue, sinbaz, erakusteko pixketola, eta ez nek ere egituko zela, ez darek kristonola, baina hortik atraz izan zaizkit lanpare bat edola. Eta eserantzen por amor al arte horren egiten nahi nuena, eta gauz mas punkiz edola. Eta igual horreik bai ganaiz pixka formalizatzen ere bai, ez da mundu guztiak ez du nire guzti iguala ez du bilatzen nik proiektatzen duten, orden, ere bai pixka adaptatu behar zara. Beti saiatzen mantentzen zure estiloa edo, ez da ez estiloa, da pixket momentuen... Bai, igual gauden momentu diferentean, influentzia bat uztu, eta ez tortzeza askatasunatik, eta orain, tokatzen zaizu tarteka baldintzatu sentitzea badelako bezero bat, eta ni justo nago fase hortan, egon naizela baldintzatu bezero, eta nago pixket askatasuna bide edo olako zerbait. Eta ez zinez kejatu, normalean lortu dut nire zarraz gogorra nire buruekin, eta beti epaitzen du nire lanak, eta beti nago, eske izten atzen hau, sueltago eske zirri borrozen hobe, eta gero beti gola, ez? Bai, ustu dela bai. Baina, orain eramaten dut hobe. Lehen zen, orain dela urte deixente, erabaki nuen inbertirela gauztek. Imperfektuak edo perfektuak edo, baina atra. Eta orain ganaiz denborakin hartzen ere hoi, baina bai gaur da egune, ez dakit izanen duan hemen, baina adiez inginion, kartela badiez kaskezurreko lagunen dako. Eta hemen zen zaldi bet, bere volumenakin, baina gelditzea ardiez arkatza, oinikan kustea arkatzan trazoa. Zentan nahi gabe, hau nintzen, gaten zara olako karpitasunera eta ezkenean... Zein horitzen bilatzen dut hoi, nahite imperfekzioa, igual hartzea tipografia bat eta xietzea tipografia hoi ez. Bilatzeko, beti guztien zaizait ere bai eskuek zikindu eta beti imperfekzio... Muraletara berarekin joaten zara edo... Aurreko aldean egontzela gurekin lanean egontzen. Eta nahi batugu pare bat proiektu egiteko eta ez tokatuko zaila. Agian ikusiko ditugu
Muralema daukazu hemen? Lehenbizikoa egin nuena. Pixken nahi zuten aldarrikatu, LGTBI kultura edo LGTBI mundu landa eremuan ere existitzen dela, eta adiztasuna eta dibertsitatea landa eremuan, eta horregatik dago bandera, baina koloreak defragmentatu loreetan, eta gero ere bai nahi zuten erakutsi landa eremuen. Ze gusto da leku bet, iten dituzten gasnak eta saltzute behi esnea, modu naturalean, ekologikoan, modu estensiboan eta hoixen. Eta gero, hau izan zen lan komertzial bat, baina egon ginen arrazostu eta gaina peio hontan bai egon zen lanean, laguntzen, eta hau izan rokodromo baten dako. Hau da nizen bertze bat, landa eremuan eta emakumen lana garrantzian patzen ez dela bere importantzia ez. Hau zen justo lehenagoko lixuteie labadero bat, eta zagoen ja tapatu, baina azkenen guztia bakarri puske bat, baina ziren nola emakumen lana indutela gero bertze gizartea eta landea eremu eraiki. Orduan hemendik gaten ziren bertze menditxo batzuk, ziren arropa bihurtzen zirela mendiek, eta hola nola loratzen ziren olako adar edo arbol batzuk, eta pixket emateko izan duten garrantzia eta baduten garrantzia eta ez bat ere, ondela azkenan beti itzaletan lan egiten eta pixket gora ipatzeko. Osea, grafikagintza dauka lekua edozein espaziotan, ez? Ez du zertan, batzutan erlazionatzen dugu gauza batekin, gehiago musikarekin, agian, edo karteleriarekin, edo... Kasuan, edo gure kasuan ezin gara kexatu, indugu denetaik. Hau adibidez muraloi dagoine senperen, hau ingin nuen elkarlanean Asiskurbenerakin, eta hoixen, eta Andreakin, lagun bet torri zena laguntzera, Urugaitik, Euskaldun eta Urugaitik, hola erraz interesgarria bere historia ere bai. Eta badibidez izan zen da lantegi bat itutuzte likoreak, senperen, baina nahi dute pixket, lotu euskal kulturarekin, Sanoki deitzen dalekue, eta ere bai super... Dozen gauzek badu bere alde bisuala, orduen, jendeak nahi badu zaindu, pues... Horrein peia eitzai tokatzen pixket zauntzea, ez? Bai. Igual leno, pues ez, azkian gustokotuzun gauzetan iten duzu lana, eta baina intu, ez? Intuzu sortzen dako karteltxo bat, intu bere... Bai, ez da gine izan boztetilloak. Menez ditut gauza ez betire igual ideak, eta gero erabiltzen dituztenak artean, eta... Erakusten bertze realidade bat, igual badirela, batzutan inbar duzu lan bat, igual proiektu bat, erran behar da batugule limiteak, ez zaigu tokatu, baina ni batu dargi segun ze enpresa motekin ez nuke eginen lana. Espero dut Peiok hemen ikasten jarraitzea, eta espero dut zuek hemen denbora gehiago jarraitzea, eta mila esker zuen estudio, Elizondoko grafikagintza estudio hau irekitzeagatik guretzako. Zuei, mila esker honiz tortzagatik, gainera eskertzen dugu ere bai olako programa bat itea landa eremuen begirada patzen, beharrezkoa dela, eta Euskal Herria uste eta arras lotu dagoela horrekin, eta pixket, hiriek importante dire, baina ez badugu hoi, eta gehien bat lehen sektoria eta olako gauzei eman bazaia bere garrantzia. Así que esker mile zuei hurbiltzeagatik.